Ez dakit nola esplikatu, ezin dela, bizi behar da. Jendia ikustea, nola jasotzen gaituzte, gauian edozein ordutan, jende gutxikin ere korrikalariak egiten dutena kilometro pila bat, ez dagonean hainbeste jendiak eta hola, hori hunkigarria da, eta, bueno, orokorrean, oso polita da. Bai herri txikietan, ze gauza bizitzen duzu beste modu batean, eta hiriburuetan, bere dimensio guztiakin. Asko gustatzen zai gauian, Pirineotan, eta guten direna gutxik igual gaueko 4tan, Pirineotan, taldetxo bat, 10 korrikalaria eta guten dia turnatzen eta hola, eta, igual hori da gehiena gustatzen zaidan alazetasuna hori. Beti da, dazkagu punto batzuk, nun, igual furgonetak ez dira pasatzen, edo sartu behar da norbait eta prentzakoa edo olako historia, o gurutzatzen dugunean, Pasaian adibidez portuan, edo gurutzatzen dugunean Bilbon portuak ere, hor normalian tensio pizka bat dago, herri handietan eta hiriburuetan ze jende asko doa eta orduan egon behar geha oso pendiente jendeak ez min hartzeko eta holako oidia normalian. Baina oso politia da era berean, oso politia da ze treneruan normalean gurutzatzen da lekukoa eta oso niri asko gustatzen zait. Askotan tokatu zait gainera egitea hori, ze arranloaria izan naiz, eta orduan bajun izan naiz, eta oso politia da. Batez ere jakin behar da, igo eta jetxi korrika ez da gelditzen, furgona ez da gelditzen, orduan igo eta jetxi martxan, eta aldaketa gidariak egiten degula edo kanpotikan edo barrutikan, eta hori ez da gelditzen furgona, orduan jun behar dugu atento pizka bat, baina eta igo eta jetxi furgonetatik erori gabe. Erreza da, baina jakin behar da. Korrika eta atzera eta olako gauzak. Baina, zer gehiago, pizka forman egon eta listo.